egon bazarete gaur goizean edo atzo goizean, ba asko entzun duzue ja nola ikutu behar den aurra. Atzo esan nuen ere konferentzian zaintzaile berri batek ikasten duela lehenik eta behin ikusten eta panpinarekin probak egiten. Orduan orain probatuko dugu teknika hau eta edozein galdera baldin badago, lasai-lasai bota. Vale? Badago orain hasi aurretik edozer esan nahi duzuena, edozein galdera egin nahi duzue hasi aurretik? Bai, ezkertiak, bueno, Hungarian ere arazotan daude teknika ez delako hain erreza haientzat. Ez da bakarrik teknika, baizik eta hezitzailearen alboan dauden gauzak beti alde batera edo bestera jarri behar dituzte, eta orduan errezagoa da beste pertsonei pertsonentzat jartzea ordena, eta ezkertiak ikasiko dugu. Orduan lehenengo gauza ikasiko duguna izango da nola hartzen dugun jaio berri aur bat. Gauzari garrantzitsuena da aurraren zati garrantzitsuenak oso ondo hartzea. Hau da, burua eta bizkarrezurra ondo babestuta egon behar direla. Beste arrazoia horrela modu honetan heltzeko da edo eusteko da aurraren mugimenduak ez oztopatzea. Eskuak eta hankak libre mugi ditzan hartzen dugu modu honetan. Eta hirugarren gauza garrantzitsua dena batez ere zaintzailearentzat da esku batean izango duela aurra beste eskua libre izateko, beste gauzak hartzeko, jartzeko eta bar. Lehenengo modu hau izango da aur txiki-txikientzat, bai? Aur jaio berrientzat bere lepoa edo bere burua eusten dakien arte horrela egingo dugu. Modu hau beti izango da leku altu batetik. Leku altu batetik edo aldaleku altu batetik hartuko dugu aurra eta utziko dugu berriro. Adibidez, ohea altua bada handik edo bestela piklar aldalekutik. Gure koreografian beti eskuin aldetik hasiko gara aurra manipulatzen edo aurraren parteak hartzen, beti mugimendu bakoitza eskuinetik hasten da. Burua da garrantzitsuena, orduan lehenengo pausua burua babestea izango da. Nire eskuineko eskua eta bere eskuineko zorbalda hartuko ditut. Hartuko dut zorbalda osoa, betik eta goitik. Igen, és hogyha ez megtörtént, akkor egy picit oldalra fordítom őt, és a bal kezemet a feje alá helyezem. Orduan, beste eskuarekin aurraren azpian, beste esku aurraren azpian sartuko dut eta bere burua hartuko dut ezkerreko eskuarekin. Eskua aldatuko dut, aterako dut ezkerrekoa eta hartuko dut eskuinarekin. Eta ezkerreko besoa aurraren azpitik sartuko dut. Hau da garrantzitsuena, aurraren bizkarrezurra nire besoan egongo dela eta beso batekin hartu dezakedala eta beste eskua libre geratuko zaidala. Természetesen, ha nincs semmi dolga a kezednek, akkor ezért nyugodtan ide tehetem, tehát azért meg lehet fogni. Ez badut ezer egin behar, ba noski jarriko dut aurraren gana. Oso garrantzitsua da bere burua nire besoan egotea. Eta bere bizkarrezurra nire besoaren atzeko beko partean. Bi eskuak eta bi hankak mugitu ditzake nahi duen moduan. Eta garrantzitsua da ere nire ezkerreko eskua eskuak izterra hartzen duela. Ez dugula hankartean sartzen, baizik eta izterra hartzen diogu. Hori espero da zaintzaileengan. Ba, zein da honen motiboa? Ba, aurrari ez diogula egingo guri ez zaiguna gustatzen. Orduan, ba, guk ez badugu nahi inork horrelakorik egitea, ba ez dioguari ere egingo.
Orduan berriro jarriko dute mailan eta hartuko dut berriro eta gero probatu dezakezu zuek ere hartu eta esplikatuko dut nola jarri berriro mailan. Sorbalda hartuko dio. Batzutan eskua edo besoa hartu behar zaio besoa ez jausteko. Mugimendu honek babesten du aurra alde guztietatik, bai, besarkada bat bezalakoa baita. Mugimendu hau ondo aterako da ez bakarrik eskuekin egiten dugunean, baizik eta gorputz osoarekin jarraitzen diogunean eskuei. Eta orain berriro mailan usteko, justo kontrakoa izango da. Koreografia hau egin dugun bezala, baina atzera pausuetan. Usten dugunean mai gainean, burua izango da azken partea jartzen duguna mai gainean. Beste eskua jarriko dute buruan, ipurdia jarriko dute mailaren gainean, eta gero burua utziko dut mai gainean. Sorbalda hartzen dut. Nire gorputzarekin makurtzen naiz. Eta gero. Ipurdia lehenengo. Eta gero burua. Aurraren besoak oso luzeak dira, normalean ez dira hain luzeak. Normalean jaioberriek besoak goian dituzte, ez dituzte horrela eta luzeegiak dira beso hauek. Hobeto da bere burua goiko partean baldin badago, ez hemen edo beko partean, baizik eta goiko partean apoiatu da. Altxatzen duzuenean, beste eskuarekin pizka bat gorago bultzatzen duzu eta horrela burua hor bukatuko du. Buruaren azpian jarri eskua. Eta orduan hori da. Aldatu esku bat, bestea dagoen lekura aldatu eskua. Hartu burua. Eta gero horrela. Aurrari besoa erori bazaio, hartu dezakezu beste eskuarekin. Hemen ez dauka sostengurik, orduan pizka bat gorago. Amit mondtam az előtt, hogy amikor veszi fel, akkor próbálja meg így a mozdulata befordítani. Hartzen duzunean aurra, pizka bat bultzatu gorago, eta horrela bere burua geratuko da goiko partean. Zuzara, ezkertia, gizajoa, ezaten du, gizajoa. Baina oso ondo egin duzu. Aldatu eskua. Eta buelta maio zupizka bat buruari, eta horrela oso ondo. Hasieran pizka bat beldurra ematen dizue gorago bultzatzea aurra, baina lasai bultzatu gorago. De hogy már jó begyakorolja az ember, akkor ez már könnyedén. Eta ja askotan egiten duzunean oso ondo aterako dela. Eta aldatu behar duzu eskua, eta beste aldetik hortik hartuko duzu. Hurrengo mugimendua izango da pizka bat ezberdina, eta izango da lurrean utzi nahi dugunean. Mugimendu hau oso, bueno, egin duguna orain, besarkada bat bezalakoa zen, eta lurrean ezin dugu hori egin, ba, asko hurbildu behar garelako lurrera. Orduan pizka bat aldatuko da. Aurra pizka bat nagusiagoa denean, hartzen dugu horrela, eta momentu honetatik beti mugimendu berri honekin hartuko dugu. Ez dugu berriro besarkada mugimendura pasatuko, baizik eta oraingo mugimendua erabiliko dugu denbora osoan. Berdin hasten da, bai, eskua buruaren atzetik jartzen dut. De már elmarad ez a csere, hanem marad ugyanaz a kezem,
Orain ez dute eskua aldatu behar, esku hau geratuko da buruaren azpian. Eta beste eskua ipurdiaren azpitik pasatuko dut. Eta horrela hartuko dut. Eta nire besoan jarriko dut, nire sorbaldan jarriko dut. Eta atzera, berriro eramango dut ipurdia lehenengo eta burua geroago. Atzo goizean esan zuen Picklerren aldatu zutela pizka bat lehenengo mugimendua. Beti horrela hartzen zuten, baita jaio berriak ere. Mugimendu hau pizka bat zailagoa da, orduan horregatik aldatu zuten, bere burua ez sufritzeko. Hiru lau hilabete dituenean, aurrak badakila bere burua eusten, eta orduan ez da hain deserosoa izango momentutxo hau. Orduan erakutsiko du nola jartzen duen lurrean. Lehenengo ni makurtuko naiz lurrera. Nahi baduzue belauna jarri lurrean, erosoago baldin bada zuentzat. Orain jarriko zaitut lurrean, bale? Ja, eginda dago. Hartu nahi dudanean ere, lehenengo bera etorriko naiz ni. Hartuko zaitut orain. Eta oraindik posizionetan nagoenean jarriko dut nire sorbaldan aurra. Eta ja seguru dagoenean altxatuko naiz. Hau ere helduentzat hobeagoa da, beraien bizkarra gutxiago sufrituko duelako. Makurtu ordez bera jaisten garenean. Ohe batzuetan ezin ditugu barrak kendu, aldugun moduan egingo dugu, baina alba da posizionetan hartuko dugu. Berdin hasiko gara. Eta beste eskua ipurdiaren azpian jarriko dugu. Gora hartzen dugu aurra. Eta gure sorbaldan jarriko dugu. Buelta emateko, berdina, baina aldrebez. Aterako dugu eskua lehenengo, eta gero jarriko diogu ipurdia. Mailan. Lehenengo etortzen zara lurrera, eta zu seguru zaudenean, aurra ere seguru dago, orain azten zara aurra mugitzen. Errezena izango da hemen lurrean ere, aurraren aldean jartzea mugimendua hasiko garen aldetik. Osa, eskuinetik hasiko azten bagara, eskuina aldean jarriko gara gu ere. Normalean bere besoa, nire besoan jartzen dut. Eta nire gorputzarekin ere laguntzen diot orgoian geratzeko eskua. Erabili dezakezu zure besoa ere apoiatzeko, bere besoa apoiatzeko eta gero zure gorputza. Koreografiaren zatia da ere aurra nola prestatzen dugun hartu aurretik. Askotan hitz egin dugu denborari buruz, ematen diogun denborari buruz. Denboratxo hau ematen dioguna guretzat ere, guri ondo datorkigu ere, gure bizietza oso azkarra delako eta bere denborari adaptatu behar garelako. Denbora hau honela hasten da, etortzen naiz bere gana, ikutzen dut. Eta esaten diot, kaixo, etorri naiz, zu hartzera eta laizter joango gara jatera.
általában a gyerekek ilyenkor ránk néznek, tehát ott szemkontaktusba is kerülünk. Normálean aurrak momentu honetan begiratzen digu eta bueno, kontaktua dago. Tehát két helyen is kapcsolatban lépünk, egyrészt a érintéssel is kapcsolatban lépünk, illetve a szemkontaktussal is. Orduan bi modutan hartzen dugu kontaktua berarekin, bai eskuarekin eta bai begiradarekin. És amikor ez megtörténik, akkor eta hau gertatu denean, orduan hasiko gara hartzen. Lehenengo esango diot eta ukituko dut. Eta hau gertatu denean, orduan hasiko gara. Aztán, orduan, ja jandu eta pozik dago, orduan utziko dut berriro. Eta usterakoan berriro emango diot denboratxo bat ba agurra esateko. Agurraren momentua bizi dezan. Adibidez, esan aldiot, orain joango naiz eta zure lagunari emango diot bazkaria. Eta esango diogu, noiz etorriko garen berriro. Ba, orain utziko zaitut eta ja esnatzen zarenean berriro etorriko naiz zure gana, edo nekatzen zarenean lurrean jolasten berriro etorriko naiz zure. Agurra ez da hain zaila esaten badiogu noiz etorriko garen berriro. Bai, beste kriterio bat da, inoiz ez dugula aurra hartzen atzetik. Beti aurretik edo alde batetik, baina ikusi behar gaitu. Alde batetik ikusi behar du zer gertatzen den berarekin, eta preparatu alda hobeto ez badu ikusten baina. Eta orduan zer egingo dugu aurra auspez baldin badago ba, lurrean edo jolastokian. Orduan nola hartuko dugu. Bueno. Orduan zein da sekretua? Ba, buelta emango diogu aurrari hartzeko. Baina lehenengo esango diot buelta emango dio dala. Etorri naiz zu hartzeko, baina lehenengo emango dizut bueltatxo bat. Orduan eskuineko sorbaldatik hasiko gara. Nire eskua bere bularrean jarriko diot. Alde batean uzten badu bere eskua ba igoko diot pizkatxo bat. Eta nire eskua bere bizkarrean jarriko diot. Közben megpróbálom itt az ujjamat tartani, hogy a keze az ne vissza. Nire atzamar txikiarekin hartuko diot bere besoa, ez jausteko berriro. És átbueltintem. Eta buelta emango diot nire ezkerreko eskura. És akkor utána már ugyanazon a mozdulatban lehet folytatni, hogy a popsi alá teszem a kezemet. Eta momentu horretan, baina beste eskuineko eskua ipurdiaren azpian jarriko diot eta hartuko dut. Tehát amikor a hasafordítás... Buelta emango diogunean berriro, eskuarekin bular hartuko diogu, baina aurpegia ere, atzamar batekin edo birekin, bueno, irurekin. Zenbat eta are handiago apoiatzen dugun, ba, orduan eta hobeto hartuko dugu aurra eta min gutxiago emango diogu. Puntu batean ikutzen badugu min egin aldiogu, baina hori area handia apoiatzen badugu, ba normalean ez. Ugye a másik oldala, most szegény, úgy mutatom, hogy nem szoktuk fogni, csak hogy meg tudjam mutatni. Horrela ez hartu behar, baina bueno. Hogy a másik oldalon, itt a hátánál is ugyanez, hogy ott is az ujjammal egy kicsit távol. Eta atzeko partean ere nire atzamarrak hartzen dio burua. Erre azért van szükség, mert ugye amikor... Bai, nire eskua behan dago, gravitazioa behera bultzatzen duelako. Horregatik apoiatzeko eskua beti gravitazioarekin doa. Buelta ematen diogunean, ba bere buruko edo lepoko atzekaldean jarriko diot eskua, gravitazioa momentu horretan hor dagoelako.
Probatu ezazue alik eta hurbilen egotea lurretik, bai? Ez saltzatzea asko, baina baizik eta agian bakarrik biratzea edo berak bakarrik buelta ematen duen moduan, ba, aurrek ematen dutenean, bueno, biraka egiten dutenean, ba, haiek ere mugimendu hori egiten dute, ba, mugimendu horren antzera, oso gertu lurretik. Bai, beti jarriko dugu aurra posizio batean bera komodo egoteko. Orduan, ark ez badu buelta ematen, ahospez jartzen, inoiz ez dut ahospez jarriko. Uzten baduzu eta momentu horretan ark nahi badu buelta eman, utziko diozu buelta ematen. Baina normalean bizkarrean jarriko dugu beti. Bizkarrean jartzen badugu, errezagoa egingo zaigu ere esatea agur, berri etorriko naiz eta bar. Orduan ja lurrean dagoenean badakigu nola hartu aurra posizio batean edo bestean dagoenean. Orduan aurra ja badakienean belauniko jartzen edo hartzen dakienean, bueno, hartu dezakenean zerbait altxatzeko. Horrela jarri daitekenean edo belauniko edo esi batera esi batekin laguntzen bada igotzen. Orduan momentu horretan ja ez diogu burua heldu behar, ez duelako behar. Baina oraindik oso importantea da, oso garrantzitsua aurretik hartzea eta ez atzetik. Orduan demagun hanketan eta eskuetan eskuak eta hankak dituela. Ona etorriko naiz eta esango diot hartuko zaitut eta ja hartuko dut. Edo belauniko dagoenean edo eserita edo bueno, horrelako posizio batean dagoenean, orduan ere ona etorriko naiz eta hartuko dut aurre. Orain arte ez dugu mugimendu hau erabiliko eta mugimendu hau da normalean erabiltzen dena, ez? Bi eskuekin eta enborretik hartuta. És amire itt szoktunk figyelni, meg szoktuk mondani a gondozónőknek, hogy arra próbáljanak meg figyelni, hogy ne csúszson így bele a kezük, hogy ne így lógjon. Ez horrela hartu aurra, baizik eta bi eskuekin. Area alik eta gehien hartzeko. És akkor utána már lehet eta horrela jarri dezakegu gure besoaren gainean. Arropari buruz eta janariari buruz ere hitz egingo du. Askotan etortzen dira gurasoak esanez arropa aldatzerakoan zaiola gustatzen aurrari asko negar egiten duela eta ez duela nahi. Bai, alde batetik, bueno, gure lekua, gure aldalekua Piklerren izaten da mahaitxo bat non hesia dagoen hiru aldetik eta orduan aurra altxatu daiteke edo mugitu daiteke eta hori da guri garrantzitsuena edo garrantzitsua iruditzen zaiguna libre mugitu ahal izatea eta hemen ere uste du egiten dela leku askotan. Gomendatzen dizuet posizio hori oso erreza da aurrentzat eta zaie gustatzen denbora osoan posizio berean geratzea, orduan mugitu daitezke. Probatzen duguna da arropak ahalik eta txikien egiten, ahalik eta mugimendu gutxiagoekin eta ez izateko hain deserosoak mugimendu hauek. Bai, Elenak esan zuen moduan, atzo, aurrak zati ezberdinez osatuta dagoen zerbait da, eta orduan zati hauei eman behar zaio garrantzia. Inoiz ez dut horrela aterako txaketa hau. Gorputz osotik tiratzen dudalako. Orduan beti alde batetik hasiko naiz, eskuinetik, eta partez parte egingo dut guztia. Orduan, ahalik eta txikien egingo dut mauka,
akordioi bat balitz bezala. Eta beste eskuan berdina. Eta berdin gertatzen da, ematen diogunean edo jartzen diogunean arropa. Ez egy ilyen pikleri jelzés a gyerekeknek, ez egy ilyen felkészülés arra, hogy szeretném, ha majd felvennéd ezt a... Tehát, hogy én kérem a kezedet meg, hogy majd ez fel kellene venni ezt a... Bai, hiru atzamarra hauek pikler mugimendu bat dira, edo pikler ikur bat dira. Esan nahi dute, jarriko dizut hau, mesedez emaidazu eskua. És akkor először a jobb kezét kérem. Orduan emaidazu eskuineko eskua. És hogyha nem nyújtja, akkor természetesen én. Eta ez badit ematen, naturalki, ba, lehenengo nik hartuko dut. És fontos még a ruhadaraboknál, hogy a ruhadarabot húzom a őre, és nem az ő kezét húzom bele. Importantea da, arropa, a ber, arropatik tiratuko dudala eta ez dudala bere eskutik tiratuko. Bai? Eta berdina gertatzen da beste aldean. Eta, megpróbálom a főleg a kisebb gyerekeknél tartani a kezét, hogy a csuklón nem fogom meg, hogy az újak ne feszüljenek szét, vagy lehetnek szét. Ez ditut atzamarrak hartzen, baizik eta esku osoa hartuko dut. Aurraren esku osoa. Akkor a másik, ami nem szoktak a gyerekek szeretni, amikor a fejen keresztül kell valamit húzni. Gustatzen ez zaiena, da aurpegiaren aurrean zerbait jarri behar diogunean. Normalean, oberena litzateke horrelako arropak izatea eta ez burutik sartu behar ditugunak, baina ez da inoiz horrela, ez da beti horrela gertatzen. Igazából itt is az a titok, hogy meg kell kicsinyíteni magát ezt a pólót. Hemen ere hori egingo dugu, alik eta txikien egin csaketa edo jertzea. És részekben kell a fejre húzni, tehát nem úgy kell, hogy megfogom és előről ez dugu guztia egingo aldi batean, baizik eta zatika egingo dugu berriro. Olyankor szokott itt megszorulni, és akkor... Horrela egiten badugu, bageratuko zaiolako aurpegi aurrean, eta ez zaio gustatuko. Gyerekek, hanem úgy kell csinálni, hogy úgy szokott csinálni, hogy ide teszem a fejére, a ruhadarabot, és először hátul. Orduan, lehenengo goian jarriko diot, bekokian, eta buru atzetik pasatuko diot atzeko aldea. Eta orduan beste aldea aurpegi gainetik pasatuko diot eta oso denbora txikitsua izango da arropa txikia denean. Eta kentzeko berdina. Lehenengo aurpegia eta gero atzeko partea. Ba, erabaki dute horrela, zaintzaile guztiek berdin egin dezaten eta aur guztiek jakin dezaten nondik hasiko den zaintzailea ere. Bai, beti eskuinetik hasten bagara, ba beti gogoratuko dugu nondik hasi behar den. Aurrak ematen badit ezkerreko eskua, orduan ezkerreko hartuko diot, bai. Bai? Ataskatzen badema da? Ondo egiten duzu, hartzen baduzu esku osoa, horrela ondo eratuko da. Természetesen, hogyha beleszorul, akkor, de mondjuk így nem fog, tehát ahogy ő fogja, ez előre. Badagola, arropa batzuk oso txikiak direnak, eta agian hiru atzamarrak ezin dituzu sartu, baina, bueno, probatu daiteke. Bai, lehenengo gora eramaten duzu. Eskuinaldetik. Azten zara arropa txikia egiten, eta gero aterako duzu. Tehát, hogy a ruha itt talán könnyebb összegyűlni. Eramaten baduzu gora, ba, tensio gutxiago egongo da arropan. Guztia goiko partean egongo delako, eta horrela sufrituko du gutxiago. Lehenengo gora eramaten duzu, ejertxea. Eta gero
mert hogyha lent van, akkor jobban feszül. Eta gero mauka aterako diozu. Behian geratzen bada jertzea, tensio gehiago egingo du. Lehenengo bi besoak eta gero burua. Botoiak baldin baditu, atzean. Buelta emango diot eta irekiko dut. És mindig először a felső testről vesszük le, és utána eta beti goiko partea aterako diogu, eta gero beko partea. És visszafelé is ez úgy van, hogy először a felső testére vegyük el, és utána a lábára. Felső test, aztán a láb. Eta aldrebez, arropa jartzeko berdina, lehenengo goiko partea, eta gero beko partea. Atzeko botoiak soltatzeko, ba, lehenengo buelta maiozu aurrari edo biratu pizka bat eta horrela kenduko diozu. Lehenengo besoak eta gero hankak. Eta bigarren aterako dizut. Eta beste hanka aterako dizut orain. Eta orain. Lehenengo eskutsu bat, emaidazu eskua. Orain bigarren eskua. Eta orain lehenengo hankatxoa. Emaidazu, a ber. Ez da oso praktikoa arropa hori. Baina, bueno, batzutan ba horrelakoak ekartzen dituzte. Momentu honetan esaten dio, orain emango dizut buelta, ezin dudalako beste moduan eman egin. Esku batekin ezin duzu oso ondo egin, orduan bi eskurekin hobeto. Bai, oso txikia bada arropa, ba, gurasoei esan behar zaio, arropa hau oso txikia dela eta ez dela ona. Aurretik irekitzen da arropa hau, orduan modu berdinean txikitzen dugu eta erakusten dizkiogu atzamarrak. Hartuko zaitut eta pasatuko dut zure gorputz azpitik. Eta zure ipurdi azpitik ere. Eta bere gorputzaren azpian jarriko dut. Eta gero bigarren eskua sartuko diogu. Emango didazu eskua. Eta orduan lehenengo oina eta bigarren oina. Pizka bat altxatuko diogu burua, pasatzeko azpitik arropa, bere gorputza azpitik. Orduan lehenengo eskutik sartuko diot arropa. Altxatuko zaitut, pizkatxo bat. Eta guztia pasatu ez badugu, ba, ipurditik. Altxatu eta pasatu ez dena. Pixoiala aldatzeari buruz, pizkatxo bat hitz egingo dugu. Kenduko dizkizut prakak.
hanka bat, gero bestea. Honi. Ba, orduan, etortzen gara momentu honetara, kentzen diogu pixoiala. Bakarrik txiza baldin bada, ba, pixka bat lehortuko dut eta aterako dut pixoiala. Baina kaka baldin badago, ba, pixoiala pixka bat garbi baldin badago, ba, zati garbiarekin garbituko dugu aurra, eta garrantzitsua da oinetatik ez hartzea. Baizik eta izterren azpian edo belaunen azpian sartuko dute nire besoa eta horrela garbituko diot ipurdia. Eta gero eskuzapiarekin garbituko diot. Bueno, kaka handia baldin badu, hitz egingo dut berarekin, esango diot buelta bat edo biratuko diot dudala eta orduan biratuko diot gorputza. Ipurdiaren azpitik atera edo sartu nahi badugu zerbait, beti aldakatik hartuko diogu, inoiz ez oinetatik. Kerde sei banak. Aurrari janaria emango diogunean, lehenengo ba, erakutsiko diogu baberoa, urak jakiteko ba, etorriko dela momentu hori. Aurra dagoen lekuan jarriko diogu baberoa. Ez dugu hartu behar eta besoetan jarri, baizik eta etzanda dagoenean, ba horre etzanda jarriko diogu baberoa. Jarriko dizutu aberotxoa. Orduan. Altxatuko diot pixka bat burua atzetik pasatzeko baberoaren zera hori eta alde batean lotuko diot errezagoa delako. Orduan ez dugu atzean lotu behar, ez deserosoa delako eta mugitu behar dugulako aurra edo bere lepo atzean manipulatu. Baberoa ikusten dutenean, ba, jazten dira, ba, hori, pozik egoten eta mugitzen, eta orduan, ba, gero eta zailagoa da oraindik jartzea. Hartuko zaitut. Ja preparatu dizut janaria. Eta eseriko naiz oso... Hau? Hau? Oso lamo gara, oso... Aulkian esertzen naiz, aulkien besoetan, ba, bueno, besoa dago, eta nire hanken azpian ere beste gauzatxo bat dago, ba, hankak hor jartzeko, eta aurraren ere askoz erosoago egingo zaio. Eta hau almohadatxo bat da. Jartzen duguna aulkiaren besoaren gainean, ba ni ere hobeto sentitzeko eta aurrak segurtasuna izateko. Ba, nire besoa hor jarriko dut eta aurrak bere pisua eman edo jarri dezake nire besoan lasai lasai. Orain ba biberoitik edango du. Ahoan sartu aurretik botilari buelta emango diot, esnea behan egoteko eta irerik ez egoteko. Eta erakutsiko diot lehenengo biberoia eta gero emango diot. Esango diot zer hartuko duen, baina erakutsiko diot ere, bai biberoia denean, bai goiara batekin ematen diogunean zerbait, beti esango diot eta erakutsiko diot eta denbora utziko diot ikusteko. Hau edalontzi bat da. Eta fruta purea dago barruan. Akkor rászedem a fanára az öcsékpürét, és
először egy picit megmutatom neki, és úgy viszem a szájához. Orduan erakutsiko diot momentu batean, eta gero emango diot. Mert van egy olyan célom is, hogy majd hasieran ez du ezer egingo goiara erakusten diodanean eta bakarrik ukitzen dudanean bere ahoa irekiko du ahoa. Baina gero nire nahia da goiara ikusten duenean ja ahoa irekitzea. Hau oso garrantzitsua da aurrak jakitea edo irekitzea ahoa ikusten duenean goiaratxoa horrekin komunikatzen duelako. Orduan, ark nahi badu gehiago jan, irekiko du ahoa, baina ez badu nahi gehiago jan, hori izango da bere esateko modua. Ez duela gehiagorik nahi. Ematen badiogu aurrari denbora osoan goiararekin ahora, erakutsi gabe, ba aurrak ikasiko du goiara heltzen denean ireki behar duela ahoa. Ez badu aukera hori esateko ezetz, ez duela nahi, borduan beti jango du ahora ekartzen diotena. Baina nik erakusten badiot goiara, izango du aukera esateko ezetz, ez duela nahi. Bukatzen duenean eta airea bota nahi duenean. Soha nem rázogatjuk és nem tögetjük a hátát. Inoiz ez digu mugitzen edo golperik ematen. Aur batzuek badakite egiten ja posizio horretan daudelarik, baina besteei horrela hartuko posizionetara mugituko ditugu airea botatzeko. Oso zaila egiten bazaio, hartuko dugu aurrera eramango dugu berriro eta beste aldera jarriko dugu. Edo berriro posizio honetara eramango dugu, ea horrela ateratzen zaion. Atera duzu, oso ondo, pozik nago. Orduan, alde batean dagoenez, oso errez ateratzen zaio baberoa, eta garbituko dizuta hoa. Edateari buruz, zerbait. Horaiz guztet pohar. Horain edalontzi bat da. És a pohar bolibásnál az egy, tehát hogy eleve csak félig töltjük a poharat. Normálian bakarrik erdirarte beteko dugu edalontzia, ez ateratzeko ura. Hasiera-hasieratik beti hartuko dute edalontzia uzteko leku bat aurraren eskuak jartzeko. Hasieran trago txikitxoekin. Eta gero eta trago luzeagoak. Eta momentu baten jarriko ditu eskuak eta ja bakarrik hasiko da edaten. Zehazkaitzea zenean, guztia hasieratik ematen zioten, bai biberoia, bai edalontziarekin edo goiararekin. Ez egun berean, hirurak, baina poliki-poliki, baina hasieratik hirurak erabiltzen zituzten. Adibidez, tea edalontzitik edo goiaratik hartzen zuten. Ja, zehazkatzea zenetik, aurreskola denetik, aurrak etortzen dira eta ez dakite zer den edalontzitik edatea. Batzutan badakite, ez dakite nola ditzen den, ez da biberoia, baizik eta hola plastikozko badokala tetila bat, baina oso plastiko gogorrekoa. Oso inbentzio arraroa da, pentsatzen zutelako, inbentatu zutenek, biberoitik edalontzira pasatzeko hor erdian zegoela, baina ez dago. Orduan hasieran, edalontzi biberoi horretatik edaten duenez, hori uzten diogu erabiltzea, baina beti jartzen diogu
edalontzi bat alboan, eta nahi badu, erabili dezake edalontzia ere. Orduan, poliki-poliki aurrek aurrak pasatuko dira edalontzira, ikusten dutelako besteek ere edalontzitik edaten dutela. Eta edalontzia hor uzten diogu, ba, adierazteko hemen horrela egiten dugula, eta nahi baduzu, noizbait, horrela egin dezakezu zuk ere. Aurrak ez badu nahi, naturalki ez diogu emango. Bueno, nik galdetu diotea gurasoek ez duten nahi, baina ez, gurasoek normalean nahi dute edalontzitik edan dezan, baina agian aurrek esaten dute ez dut nahi, ba orduan. Bere esperientziaren arabera oso denbora gutxi behar da aurrak ikas dezan edalontzitik edaten. Agian ez oso ondo, baina bueno, pizka tragu txikiekin eta baita ere goiararekin jaten. Asko gustatu zaio ikustean nola zeinen ondo jantzi dituzuen aurrak eta hartu dituzuen. Eta eskerrik asko.